Kaixo berriro eta ongi etorri ausartu jakiten bideo berri batera. Gaur jarraitzen gara oxidazioekin eta sartzen gara ja izendapenean. Hau da, zelan izendatzen dira oxoazido baten konposatuak. Esan dezagun lehendabizi bi aukera ditugula. Eta bi aukera hauek dira alde batetik era tradizionala edo izendapen zaharra. Kasu honetan oso erabilgarria eta horregatik gakoa eta oso garrantzitsua jakitea. Eta bestaldetik Jupakek gomendatzen duen izendapen moderno bat eta da izendapen sistematikoa. Bueno, adibide bat jartzen dugu eta saltzen ditugu guztiak. Bueno, zelan deitzen dira, imagina zazu, vale? Guk daukagu HBSO4. Eta nik esango dizuet, honen izena tradizionala dela. Azido sulfurikoa. Bale, orduan. Ze ikusten da hemen? Alde batetik, hasten dela beti azido hitzarekin, azido ez daki zer. Gero dator, sulfur dagokio honi, vale? Ez metalari, sufrea, kasu honetan, eta gero bukaera bat daukagu, ikoa. Beste adibide bat, HBrO4 jarriko dugu. Bueno, azido hau deitzen da azido perbromikoa. Ze ikusten da hemen? Azido, beti, lehendabizi. Gero, hemen izkutatzen da ez metalen izena, brom, eta ere bai, atzizki bat, ikoa, aurreko kasuan bezala, baina gauza berri bat, per aurrizki bat. Izendapen orokorra, tradizionala, beti, azido hitza, azido, gero, agertu daiteke aurrizki bat, eta beti doa atzizki bat. Eta erdian, bi hauekin lotuta, esmetalaren izena. Zelan dakit nik, ze aurrizki, ze atzizki aukeratzea. Behitu, eskematxo hau gakoa izango da, aurrizkiak eta atzizkiak izan daitezke hurrengoak. Hipo osoa, bakarrik osoa, bukaera, ikoa, edo aurrizki per ikoa, atzizkia. Bale, orduan, lau aukera hauek ditugu, eta zelan desberdin du, zelan dakit nik zein aukeratzea. Hemen, jakin beharko genuke, zenbat oxidazio zenbakiak ditu elementu kimiko horrek. Lau baldin badaude, lauak erabiltzen ditugu. Adibidez, halogenoekin, bromo, kloro, iodo, izan daitezke azido hipobromosoa, bromikoa edo perbromikoa. Hiru baldin badaude bakarrik, erabiltzen dira bakarrik lehendabiziko
hirurak, hipo osoa, osoa eta ikoa. Zufre, selenio eta telurio, adibidez. Hipo sulfurosoa, sulfurosoa eta sulfurikoa. Eta bi bakarrik, baldin badira, osoa edo ikoa. Adibidez, fosforo, artsenikoa, antimonioa. Fosforikoa eta fosforosoa, adibidez. Bale, orduan, taula hau oso garrantzitsua da. Bale, aukeratzen dugu adibide bat. H, B, P, B, O, lau. Aiba, beitu, simplifikatu dezakegu. Bale, orduan, H, P, O, B. Bueno, daukagu oxoazido bat. Hidrogeno aurretik, oxigeno amaieran eta fosforo esmetal bat erdian. Orduan, oxoazido bat da. Zelan izendatu era tradizionalarekin. Bueno, pues lehen dabizi jakin beharko genuke zein den oksidazio zenbakia. Zenbat ditu fosforoak. Fosforoak 3 edo 5 bi aukera ditu. Orduan, bi baldin badaude, izan daiteke barkatu fosforosoa edo fosforikoa. Eta zelan dakit nik zein den. Bueno, pues goaz oinarrira. Guk aurreko bideoan esan genuen hidrogenoaren oksidazio zenbakia beti plus bat eta oksigenoarena beti minus bi, eta horrek esan nahi du karga elektrikoak minus lau, minus bi bialdiz, eta plus bat, eta batuketa hau atera behar zaigula 0. Orduan faltatzen zaigu zehaztea zein den fosforoak ekartzen duena. Eta esan dugu bi aukera ditugula. Alde batetik daukagu edo 3 edo 5. Bale, pues egingo dugu kontu hau. Plus bat eta 3 bada, vale? 3 bada, plus bat, plus 3, lau, minus lau, beitu, 3. Porque con 5, oza, 5arekin ezin da, plus bat, plus 5, 6, minus lau ez da 0. Orduan, ja, zehaztu dugu zein erabiltzen ari da. Orduan, erabiltzen ari da, bi aukera hauetatik lehen da biziko zenbakia. Vale, eta zelan erabili hau. Pues beitu. Izena izango da azido, porque beti hasten da azido hitzarekin, eta gero, esan dugula, bi oksidazio zenbaki baldin baditu, edo osoa edo ikoa. Lehendabiziko oksidazio zenbakia erabiltzen baldin badu, osoa. Bigarren oksidazio zenbakia erabiltzen badu, ikoa. Zein erabiltzen ari da? Lehena, 3. Lehenengo postuan agertzen, edo txikiena, 3. Handienarekin ikoa izango zela. Baina, kasu honetan, 3 hau erabiltzen ari delako, aukera beharko nuke osoa. Orduan, azido, zer da? Fosforo, fosfor, eta bukaera fosforosoa. Hemen jarri dugu azido sulfurikoa. Vale? Zergatik da azido sulfurikoa? Pues, hau, HBSO lau azalduko dugu. Bueno, alde batetik, sulfuroaren oksidazio zenbakiak izaten dira 2, lau edo 6. Vale? 3 ditu. 3 dituelako aukerak ditugu hipo osoa edo ikoa. Zelan dakit nik zein aukeratu? Pues, hau erabiltzen baldin badu, lehena hipo osoa izango da. Bigarrena osoa izango da. Eta 3. aukera baldin badu, ikoa izango da. Egingo dugu kontuak. -2
plus bat, minus bi lau aldiz minus 8, plus bat bi aldiz, plus bi. Eta ze faltatzen zait niri 0 ateratzeko. Pues 6 ez da, hau. Zergatik, plus bi plus 6 minus 8, 0. Eta horrela nik badakit da, hirugarren aukera, hirugarren oxidazio zenbakia, edo oxidazio zenbakia handiena erabiltzen ari dela. Eta hirugarrena baldin bada, bigarrena eta hirugarrena, ikoa. Orduan, izena izango da, azido, beti, azido, zer da, azufre, bai, sufrea, orduan, sulfur, eta bukaera, ikoa, sulfurikoa. Beitu, azido, sulfurikoa. Labur bilduz, izendapen tradizionala erabiltzeko, kontuan hartu beharko genituzke, zenbat oxidazio zenbakia erabiltzen ari da elementu kimiko horrek, eta zein, horietatik zein. Txikiena, handiena, erdikoa. Aurrizki eta atzizki hauek erabiltzen dira, horren arabera. Eta hau zehazteko, hau jakiteko, nik kontu hau egin beharko nuke, jakiteko zein erabiltzen ari da. Behin jakinda, nik badakit da, 6 izena jartzea. Azido fosforosoa, osoa, azido sulfurikoa, ikoa, edo beste hainbat kasuetan, adibidez hemen goiko adibide honetan, azido perbromikoa, zergatik perbromikoa, perikoa, beitu. Lau ditu bromoak, eta bromo kasu honetan izango da bere laugarren oxidazio zenbakiarekin.